Izan arratsaldeon, orain bai entzuten da. Ongi etorriak izan zaitezte Santa Teresa konbentura, hemen zaudetenoi eta noski etxean zaudetenoi baita ere, arratsaldeon eta ongi etorri. Ezer baino lehen, hemen zaudetenoi zuen eserlekuetan horrelako txartel bat aurkituko zenuten, igual gainean eserizeate, ez du importa. Gauza da, ikusiko duzutenez, arraspa bat da. Zuen iritziak jasotzeko da. Saria guretzat izango da, hemen ez duzute zuek saririk aurkituko, baino guk bai. Koldo Mitxelena kulturunean publikoari inkesta bat egiten ari gara. Programazioari buruz dituzuen iritziak ezagutu nahi ditugu, betiko moduan gure programazioa hobetzeko eta zuen gustukoa izateko. Gero lasai bete eta atzeko partean aldegin aurretik kaxa txiki bat dago eta hor uzten baduzute favore handia egingo diguzue. Eta orain bai, goazen beraz gure programazioarekin ongi etorria eman behar dizuet Crossover jaialdiaren 8. ediziora. Crossover Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak sustatu eta garatutako jaialdia da, eta dakizutenez, lehendabiziko momentutik Kultur Factory agentziarekin elkarlanean antolatzen da. Esan bezala, 8. urtea da, telesaiak protagonista izango ditugula, gaurtik larun batera arte. Programa luzea da, hori kontsultatzera ere gonbidatzen zaituztet, ze ziur nago zuen gustukoa izango den solasaldiren bat edo proiekzioren bat aurkituko duzutela. Arratsaldero, Crossover jaialdiaren jardunaldia ikusle gonbidatua talarekin hasten dugu. Zer da ikusle gonbidatua? Izenak dion bezala, ikusle bat gonbidatzen dugu, kasu honetan bat baino gehiago dakagu, lehendabiziko eguna izateagatik berezia izango da, eta ikusle horren gustuak ezagutu nahi ditugu, gustuak, ohiturak eta telesaien munduari buruz hitz egiteko tartea izaten da ikusle gonbidatua. Ohitura ere bada Crossover jaialdian erakusketa bat izatea, aurtengoa karikature, resoluzion, deitzen da, eta ez hori bakarrik, ekimen bat ere bada, eta ekimen horretan parte hartu duten ilustratzaileetako batzuk gurekin ditugu, eta haiek dira gure ikusle gonbidatuak, beraz, ongi etorri eman nahi diot, Josu Marotori, Unai Gaztelumendiri eta Mikel Anterori. Arratsaldeon hiruei, zer moduz? Arratsaldeon. Ondo. Korrika eta presaka, ez bakarrik hemen egoteagatik, erakusketa antolatzeagatik baita ere, edo? Bai, azkeneko momentuan, denari azken ikutuak eman, eta azkenean. Gustatzen zaigun bezala. Hala izaten da, ez? Azkeneko momentuan. Egiari zor, nire partetik Josuri eskerrona, bera izan dalako hemen lan gehien aginduna, eta guk nire bintzat marrazten egin dut lan gehiena, eta gero hau dena montatzen eta antolatzen. Egiara, merito guztia berak daukala, ez da? Bai. Bai. Guk, urtero, karikatur resolution da, Instagramen urtero egiten den ekitaldi bat, jartzen dizkigute 31 pertsona, eta gero artista bakoitzak bere erara eramaten ditu plastikoki edo visualki, bere bertsioa egiten du. Eta guk WhatsAppeko talde bat daukagu, aurten hasieran Lindsay, Dei, Unai, Josu eta ni, eta pixkat organikoa izan da. Josuk esan zuen, hainbeste lan egin ondoren, zergatik ez dugu expo bat egiten. Eta azkenean, Crossoverrekoak hor zeuden, ez? Besarkatu nahian. Hori da, zuek hemen zaudete, baina badaude beste ilustratzaile batzuk, Dei Gaztelumendi eta Lindsay Olivares. Hemen ez daudela, baina erakusketa horretan eta ekimen horretan parte hartu dutela. Esan duzunez, Mikel, urtero egiten den ekitaldi bat da, baina gaia desberdina izaten da, edo telesaiak dira beti Bai, lehen urtean zertzean musikariak, ez da? Ez, denetik pixkat. Denetik azan. Bai, famosoak ziren edo. Aktore asko izan zian agian, igual Marilyn Monroe, eta, ez da justu, Marilyn Monroe ez da egidan, baina gero bere papera egiten duen gaur egungo aktore bat ere, orduan izan zian Egia da. filmak. Egia da. Eta aurten tokatu da, telesaien inguruan izan dela, erronka, 31 pertsonaiek 4 telesaietako pertsonaiak ziren, eta hori ikusi genuenean, eta Crossover burura etorri zaitzaigunean, esan genuen, nik uste dut hemen simbiosia hor dagoela. Eta hori izan zen pixkat eskaintzea Crossoverrekoei gure materiala erakutsi,
eta nik berei eskertu behar diet, pixkat Beste gai bat izango balitz, ez ginak hemen egongo. hori da. Auskalo. Bueno, segituan zuen telesaiak ezagutu nahiko ditu, baina aurretik, behintzat, erakusketa honetan aukeratutako telesaiak dira Stranger Things, The Boys, The Walking Dead eta Fallout. Ezakit ezagutzen zenituzten, zuen gustokoak ziren ja aurretik, erronka handia izan den pertsonaia hauek marraztea, kontatu guzue pixka bat nola joan den. Ni oso frikia naiz, nik denak ezagutzen ditut. Vale. Osea, nire asuntoa oso arresa da, bestena ez dakit. Nire kasuan kontrakoa, nik ez nituen ezagutzen, ez ditut ikusi telesail hauek, baina, bueno, holako erronka bat heltzeakoan ere, birjintasun hori aukitzea ere pertsonaekiko, ematen dio bere erronka zerotik hasteak marrazten, eta horrela atera dira hain marrazki ezberdinak, pertsonaia beraren marrazki ezberdinak horregatik atera dira. Gerora ez dituz ikusi? Ez. Virginia to, perduen. Bai, Virginia ez dakit, etxean bi ume txiki dazkat eta denboa gutxi. Hori da, nik ere esan ez dituen ezagutu bai, batez ere Stranger Things, Fallout ezagutu ere ez, The Boys ere ez, eta bestea zintzen. The Walking Dead. Eta The Walking Dead bai, baina ikusi bat ere ez. Egia esan guk etxar ez dutenguna, 4 pertsona egon, eta serie batean ados jartzea eta bat erresa. Ez. Eta serie hauek bat ez ziren gure... Nik trampa egiten dut, nik lan egiten dudan bitartean ikusten ditut. Osea, hor zozer erdizka. Bai, egia nik enitula ez ikusi eta ez ezer, baina bai iruditegia edo izenburuak eta baneukan aldiko hemendik etorri eta estetikak eta baneuzkan barrenatuta ez dakit nahi gabeko ikusi gabeko seriak beak ikusi gabe, baina, bueno, The Walking Dead eta hoi... Eske The Walking Dead zemat demoraldi dira. Amairu, amabi, pila bat, ez egitzen badiran. Eta hori sozialetatik ezker eskubi etortzen ezkizun. Ez da ez ikusi kapituluak, Hori da, orduan zuen estilora eramatea zaila izan da, edo hobe horrela ezer ikusi gabe zuen sormena libreago sentitu duzute? Ez, batzutan ikuste kostatzen dala ezagutzea, ez? Azkenen pertsona baten aurpegi ikusten dezunean, batzuden pertsonaia batzuk argazkiaren arabera asko aldatzen ziren. Orduan, ez dakizu benetan zein den pertsonaia horren izaera, ez? Orduan, izaera hori ezagutzeak agian bai laguntzen du pixkat hori karikaturizatzen edo pixkat bere izaera hori jasotzen, ez da? Baina aldi berean, inoiz ikusiz badezu, ez? Igual, raso karakteristiko horiek erraxago ikusten dituzu, ez? Aurrenekoan. Nik denbora gehiago pasatzen argazki baten bila, marrazten baino, kasi, ez? Azkenen behar dezulako pixkat erreferentzia, benetan pertsonaiaren referentzia ematen dizun argazki hon bat, ez? Eta batzutan ez, argazki honetik honetara pertsonaiak ez duka zer ikusirik, ez? Orduan ezagutuko bat zenu esan, nik hemendik edo jo naiteke, ez? Eta gero kuriosa da, ez dakitzen bat denbora argazki bila, ez dakitzen bat denbora hori marrazten, eta gero WhatsApp bidez partekatzen dugunean, besterenak, hobia da, edo antza gehiago dauka, ez? Beti. Nire pasazan, eta agian bilatzailean jarri argazki egoki baten bila, eta 17. argazki aukeratu, eta ara, Josuke berdin aukeratuik. Eta argazki, nabaritzen da, argazki beran oinarritu berala askotan marrazki egiteko. Hori oso politi izan da, eta gero nik ere, beti esaten dugula, baina 5 pertsona, 5 lagun elkartu gera ez, mundu mailako erronko batean 5 gipuzkoar eta, bueno, linzeria gipuzkoar zatartuko dugu. Bai. Oiartzuarra, ja. Oiartzuarra, kasi. Eta 5 pertsona horiek ikusi ditugu nahi begira ezberdinak, ez da? Eta nik uste etor dagoela aberastasun hori, ez da? Ze puntu ezberdinetatik ikusi ditugun pertsona... Bai, eta gaina hori da polita. Adibidez, Lindsayk egiten dituen, ikusiko dituzue, baina Lindsayk egin dituen karikatura ekstremo horiek, niri iruditzen zaizke sekulako, ez dakit nola esango nizuke, supervaliente, ez? Oso ausartak dira. Eta nire estiloa, adibidez, estilizatuagoa da, ez da hain estremoa, eta hori ikusita, igual, aruntz pixka bat joaten saiatzen naiz, ez? Eta nik uste 5 badauzkagula, 5 estilo oso ezberdinak, eta pila bat ikasten dugu besteen gauzak ikusteko modutik. Guretzat argi dago, telesaiek gure bizitza eta gure sormena elikatzen dutela, beraz, zuen erakusketak ere egingo du, esan bezala, ikusgai dago. 100 baino gehiago. 100 baino ilustrazioak, 100 dira, 101 esan diate, edo gutxi gora bera bai? Nik gutxi egin ditut, aurten eukidet movida bat eta enaiz atope hon, baina beraiek 31 egin dituzte bakoitzak, ez da? Erronka bete dagunak, berez, Unai,
Lindsay eta ni izan gara, 31 karikaturak egin. Ni naiz bakarra izan orduan ez duen egin. Txintxo, eta Zukale. gero Mikelek eta Deik, egia esan ez da erronkarrexea. Aldugun egin dugu. Urtarrian egunero karikatura bat egitea ez da lan eskerga da, eta baina... Konpromiso handia eskatzen du azkenean. Bai pentsatzen genuen ez da erronka ez bukatu, erronka barruan egoteko lana egin dutela, bai Deik eta bai Mikelek, eta guretzako lagun talde hori sortzea izan da, niretzako kriston bizitasuna ematen. Afaria bakarrikan faltatzaigu. Bai, zegor azaldu dugu, baina Mikel zatorri. Ni ez etorri. Lan gehiagi eta ume gehiagi. Egin barko ez orduan, zuek ibili zarete beraz, egunero ilustrazio bat egiten, baina gu hemen telesailzaleak gara, frikiak ere, zu bezala Mikel, eta egunero Asko. atal bat behintzat, orduan zuen telesaiak ezagutu nahi ditugu eta ikusle gonbidatuan beti saiatzen gea horrelako biografia moduko bat egiten. Beraz, hasieratik hasiko gara, zuek txikitan telesaiak ikusten altzen dituzten, gogoratzen dituzue, zeintzuk ziren? Jo, nik badaukat oso oroitzapen garbia, igandetan sukaldeko maila salan jartzen genuen Batmanen Adam Westen seria ikusteko. Bai. Eta hori baino lehenago, V telesaila ikusteko. V. Osea, ja gure adin ere notatzen da pixka bat. V eta ekipoa. Bueno, esko hori da un konstante, ez? Eta gero... Kotxe fantastiko eta ekipoa, guretzako dira. Eta MacGyver hori da, gurasoak siestan eta gu kotxe fantastiko ikusten, ez da, hori izan. Bai, Unai? Nik kontatunez gaztexeagoan ezela hauek baino, eta ni gatzen ez, umetan ETV-en da ikuste genitu, gatzen Parker Lewisek ez du sekula galtzen, eta horrelako ikusten dituen gero hasi berriaken ezagutu nun, Mikel, ez dakitzea goatzen da, nik hortik... Ni ez naiz goatzen, Nik hortik ezagutzen ez, baina bai txikitan, gehiago nizorreten bilajun baino gehiago, niri Euskal Telebistan jartzen zizkidatenak, esango nuke denak tragatuko nitula. Bi eta bat, ez? Ni horre oso umi harrapatu ninen, ni gero jaunta jabe. Orduan ez du hitz egingo Dotakonei buruz, edo Arale. Hortik aurrea. Arturo Erregea, zuk ikusten zen, nomait. Horretan kointziditzen zu. Eta egia da telesaien mundua aldatu egin dela, ez? Lehen igual bai, telebistan botatzen zutena ikusten genuen, baina badago momentu bat hori aldatu dela eta gu jungeala telesaien bila, eta ja beste modu batera ikusten ditugula. Zuek hori nabaritu zute ze momentutan aldatu den mundu hori, edo zuentzat nola aldatu denea egon den telesail bat ikusi zutela maratoi bezala, edo ansiedadeakin urrengo kapitula ikusteko, edo inguruan mundu guztiak ikusten zuela. Badaula pixkat konsenso bat universala los telesailak gauza asko aldatu zitula, ez da? Hori da, bai. Gero ez da nire kutxunetako bat, baina nik uste los telesailak gauza paradigma aldatu zuela, ez, telesailen munduan. Bai. Baina gero eski hainbeste daude, eta hainbeste era ezberdinetakoa daude, eta zu ere ez zaude beti era berdinean, eta batzutan telesail batek igual bihotza ukitzen dizu, eta beste batzutan ez duzu nahi bihotza ukitzerik, eta parrak bakarrekan nahi dituzu, ez? Nik esango nuke adibidez, Afterlife telesailak, niri justo ikutu zidala, ikuti bar ninduen momentuan eta lekuan. Eta Ricky Gervaisen oso fana naiz gainera, osea, ikusi ez baduzu Afterlife da pasada bat serie hori. Zure gomendio. Eta zuei, gertatu zaizue horrela harrapatuta egotea telesail batekin? Kontsumitzeko ere izan da pixkat, ez? Aldatu duena asko, ez? Bai. Itxoin behar izatetik aste bete, ez? Horrengo telesailen kapitula jartzera, ez? Horrek azkenen asko aldatzen du, ez? Serie bat ikusteko modua, bestela nik uste dira ez naiz akordatzen, ez? Lehenko astean ikusi nuen, ez? Claro. Orain ja jarraitzen duzu eta jarraitzen duzu, eta nik uste ez dakit aukeratu dugun edo aukeratu arazi diguten. Nik zalantza hor jarriko nuke, ez? Benetan, erabiliak ez garen pixka bat, ez? Kontsumo modu horretan. Hori aipatuko nuke. Nik lehen komentatu dut, Flash Forward, telesaia adibidez asko gustatu zitzaidan, ez? Pixkat egiten zuen, jendeak etorkizuneko segundu batzuk ikusten ditu, eta horrek bere haien bizitzan dakarren aldaketaren inguruko telesail bat, eta horrek ze pentsatu eman zidan. Baina hori, nik uste pixkat hori zatuko nuke, ez? Kontsumitzeko modu hori, eta hori ez bilajun geran baizik eta bilatu gaituzten edo harrapatu gaituzten pixkat horrez. Izan daiteke bai. Nik horra aipatuko nuke, konsumitzeko eran, gaur egun konsumitzen dugun eran azkenean plataformetan eta iragartzen dizkigute, eta egun honetan hasiko da, eta nola bat ere goitik berako dei bat daukagu, eta interesa baldin badaukazu behintza, deitzen izuten toki hortara bazoaz, eta ikusten duzu, eskaini zaizuna, baina ETV-en edo telebista
oiko telebistan, konbentzionalean eskaintzen zitzaigunetik eta gaur artekorako tarte hortan egon da beste garai bat, eta musikarekin ere berdin pasazan, lagunak alkarri pasa USB-an eta zera, eta nigo atzenet, garai hori oso, gure ikasle garaia, ikasle, bukatu osteko garai hortan, disko gor batean pasazizkiaten Los Simuladores seria, Argentinako serie bada, eta horrek inpaktatu intzian, eta guatzen ez, bata beste atzetik ikusi beharroi, eta gero lagunen gana joan, edo gaztetxean, edo inguruko jendeakin komentatzen hasi, eta denak ikusten, eta oso... Komunidadea egiten du, ez? Bai, gure kasuan hori izan zen, eta gero, gure kontestutik kanpora juna izenean, igual asko ez du ezagutzen serie hori, baina nire inguruko, nire entorno hurbilean, denoi asko ukitu ginen serie bat izan zen, eta oso ondo pasa genuen gara. Gaina, Argentinan sekulako seriak egiten dira, adibidez Solo edo El Encargado, ez dakit ikusi dezuen, baina oso serie paregarria da, oso nada. Nik daukat oso iritzi usteet kontrakoa, ez dakit zuek ustetzen zaizuen, dena jartzea eta zuek ikustea nahi dituzuen kapitulu guztiak, edo beraiek dosifikatzen dutenean estrenoa, eta astean behin bakarrikan jartzen dute. Nik adibidez nahiago dut, nire aitatxo eta matxok bat bakarrikan ematea, ze bestea, ez dut lorik egiten eta horregoten naiz bata besteen atzetik. Hori izango da, Baitasako lagunek bere tertulian izango duten, solasaldia, debatea, ea zer da nobeagoa edo zer nahiago dugun. Kapitulu guztiak, atal guztiak maratoi batean ikustea edo, astean behin bat ikusi eta listo, zike ikusiko dugu ea zein dagoen zurekin Andos, Mikel. Orain bai esaten zenula, ea gu harrapatu gaituzten edo guk aukeratu, horri helduta zuen algoritmoak zer dio, zenolako seriak gustatzen zaizkizue? Nola izango litzateke zuen telesail perfektua? Nik uste, algoritmo berena dira zure lagunak. Eta nire mundu guztia idazten hasten da, seberans ikusi behar dezu, eta seberans ikusi behar dezu, porque te va a molar, porque Black Mirror tal, porque tal, porque igual. Niretzeko nire algoritmoa dira nire lagunak, eta nire laneko langideak ja ezagutzen dutela eta badaki dela, Daredevil Born gustatuko zaidala, eta seberan gustatuko zaidala, eta horrelakoak. Vale, eta zuei? Nire kasuan ez dakit, agian nioen bizitzeko fasean gatik, eta dabi ume txiki, eta lan asko, eta ez da, garai bat seriak gehiagi ikusten ditu gana. Antxe nago, nik sare sozialetan aber gaizka izagirrek ze jartzen duen, eta pixkat nire algoritmoa berak idatzen du. Nire pixkat berriak da, ez uste lau oso guztua ezberdinak ditugula etxean, algoritmoa zoratu egiten dela gure etxean denontzako zabait komuna aurkitzeko, ez? Nik uste azkena Prison Break ikusi dugu, denok eta gustora, eta hori izan da, baina ez da arresa, ez? Kapitulu bat ikusi eta bati edo besteari ez zaio gustatzen, da orduan ezin jarraitu sekula. Eta baldago gustokoa ez duzuten generoren bat edo estiloren bat telesaietan, hori bai, ez dala inoiz agertuko zuen algoritmoan? Jo, gaina nik uste hori Netflixekin sartzen zeanean baten perfilen edo bestan perfilen argi ikusten dela, ez? Zer da hau, ez? Nire adibidez, epokako drama horiek etzizkit bate gustatzen, eta nire perfilen nahi dut egongo da, zientzia fikzioa edo animazioa, edo horrelako gauzak, baino bai, adibidez hori, dramak etzizkit, beha, jatxean badauzkagu asko, jazitugu fikziozkoak nahi. Bale, zuen kasuan. Nire kasuan gero nuke esango, ekiz bajarri dutenik eta Bale, baina zientzia fikziokoakin kosta ite zait. Kosta ite zait, a priori retxazoa bezala sortzen dit, eta beti beldurtia naiz, ez dakit ze pasatzen zaiten, baina gero bai ikusten ditu pelikulak, eta guztua ikusten ditute bai, baina beti ni normalean beti beste gaietara erresago joko dut. Askotan gaina komikigile bezala ere pasatzen zait, igual nire inguruko komikigileak eta oso zientzia fikzioa eta ni berriz, gure bizimodua kontatzen duten gauza gustatzen ezkit, ez dakit, protagonistak identifikatu asentitu naitekenak, edo gure garraiari buruz hitz egiten dutenak, edo pixkat, hori gustatzen zait. Sozialagoak. Nahi, misterioa eta thriller antzekoak etxekin ditut, ez? Batez ere, historikoak eta gutxiago, biolentzia asko balen badago ere, pixkat gisa egiten dugu etxean, hortik. Oso, Irikita beti, baina... Beraz, nik beraien sobra guztia jaten ditut. Beraien nahi ez dutena, ez? Bai. Aizue, telesaien mundua komentatzen ari garela, badaude bi gai, komentatu behar direnak, eta bat da amaierak.
Zuk gainera, Mikel, Lost aipatu duzu, Losten amaiera da, konbertsazio amaigabe bat da, baina ez dakit zuek amaierekin zenolako harremana duzuten. Gertatu zaizu amaieraren bat ez gustatzea, konbertsazio horretan egotea, zuen artean debateak egotea, ez dakit duzuten Niretzako Los Serranosen bukaera Lostena baino asko zero bea da. Bai. Ja, horrekin ja esan beharreko Zuri guztiak. amets bat ez zaizu balio amaiera bezala. Da, zuei, Josu nahi. Ez dakit, oain, enez gehiagi jarri inoiz hortan pentsatzen, baina egia da, batzuk usten gaituztela momentuan gehiago, baina, ja, hola? Bai, Hola, gehiago hola, espero hola duzu. utzi behar nazu. Baina gero gotzian pentsatzen haste zenan bira, politiako izan dago gobaken gehatzea, eta horla guztia. Orduan, igual esango nuke, beruan eta momentuan bai, amorrazioak inusten zaituztela, baina gero pixka perspektiba altxatzen ez unean, eta gogoak inutzen zaitunean pelikula batek edo serie batek, ni uste hobea dela. Bai. Eta gero amaierak daude, ez da? Nik uste, Bai. asko badiala gezurretazko amaierak, ez da? Besteak amaite zeinak ematen dutenak, Walking Dead bezala, ez? Ja, azkeneko azan, en plan de, bueno, ez? Denbora asko inbertitu duzu serie hori ikusten, horrela usteko erdizka, ez? Baina azkenen bukatzen da, eta aplaudes porque se ha terminado, ez? Ondo bukatu dalako. Behar duzu. Gogotxu, ja. Behar duzu. Bigarren gaia, spoilerrak dira. Nolakoa da zuen harremana spoilerrekin? Gustokoak izatea, igual hori zaila da, baina amorrua emate dizue, horietatik ies egiten duzute, ezakit, tresna guztiak zuen inguruan jarrita. Neri amorru asko ematen dit. Bai. Iruditzen zait gaina, segulako errespetu falta. Baina gaur egun, jendeak ikusten du estrenako kapituloa gaur, eta ordu erdian ja tuiteatu du edo jarri du sare sozialetan. Ez dakit zergatik jendeak daukan hainbesteko atentzio premia hori, ez? Orduan, errespetu pixkatu eduki behar dela uste dut, eta behintzat egun pare bat utzi. Egun pare bat edo. Baina ordu erdian ja jarri ziruditu zaizu nora saldudan edo zein hildan, ja da pasada bat, ez? Baina denetik handago. Gertatu zaizu, Mikel? Bai, gertatu zait. Barruan duzu, eh? Bai. Gaina horren dela gutxi, dara debilen horre, bestet egingo. Zuek? Bueno, nire ere amorra hondi ematen dit. Nahi gabe jasotenean ze pasako dan, da, giztun amorra ematen dit. Baina gero kontatzen naiz, ikusi duen batekin izketan nahi naizela, eta neonia itzen naiz, pixkat tiraka bezala, eta ez dut gustatzen spoilerrik itea, baina tema ateatzen denean ni biltzen naiz. Orduan, ez dakit, ze esan, kolpetik jasotzen ez unean beti da disgusto bat edo zerbait entzuten ez unean. Gero ja, relativizatzen ere ikasi beharkoa, azkenean. Eta sare sozialen mundu honetan eta instant bateko informazio molde honetan, ez zait iruditzen amore ematea beste zer dagokigunik. Imposiblea da, ez? Bueno, eta gero azkenen, naizta bukaera ezagutu ez, gozamen hori ez, irudien gozamena, ez, argazkiaren gozamena, ez, azken finean, estetikarena, obra, ikusentzuteko obra osotasunen ikusi barra, eta askotan beste gauza batzutaz disfrutatzen dugu, gaina guk irudi munduan bizigianak, ez? Baina, niretzako estremoa da, YouTubeen jartzen dutenean bideoa, aurreneko kapitulo esplikatuz, ordu berean dugu, eta gaina miniaturan jartzen dute estena hori. Eta ja, en plan, ez zintet eskibatu. Jendeak ez du karikatura resolution egiten, ez? Beste zerbaitan pasatzen du denbora. Claro, marrazterako garaien ezakit telesaiek zuen marrazteko eran eraginik izan duten behintzat, azkenean esan dugu ez, telesai asko ja gure irudimenean daude, gure egunerokotasunean, eta naizta The Walking Deadez ikusi, badakizu zer den bere estetika ezagutzen duzu, orduan ez dakit horrek, behintzat zuen lanean, naizta ez egon telesaiak ikusten, ailegatzen zaizuen, eta marrazkilari bezala eragina duen. Bai, azken finan pop kultura da, eta gaur egun, nola esaten da? Gaur ekortasun, nola esaten da? Zer? Gaur egungo gauza dela, ez? Bai. Gaurkotasuna hondikoa. Gaurkotasuna hori da kontzeptua. Adibidez, Breaking Bad gertatu zanean, jarri zen moda pila bat, eta ikusten honik Instagramen jarritzen dituen ilustradorak berde hori erabiltzen zutela, edo kolore aukre berdoso horiek erabiltzen dituzela. Azken finan irudi kolektiboa sortzen da, telesail bat oso modan jartzen danean, eta inpepina da azken finan kulturan, bisualki, sekulako influentzia dirala. Nik uste
innegable, eta hori da, azkenen ikusten dugun guztiak eragina dugu gan, eta seriek nola ez da, eta azkenen hori estetika oso markatuak dira gaina, ez da, orduan. 80. hamarkadan pelikulekin pasatzen adibidez, eta orain seriekin gehiago pasatzen da, nire ustez, nik sare sozialetan eta Instagramen adibidez ikusten duten enean. Ni marrazterako orduan, gogatzen naiz, ni umetan marrazten hasiko nintzela, dragoi bola jarri, pantalla nola aite kongelatu, eta horri begira, baina, gero... Nik fotokopia egiten ditu, netzegoan. Eta, bueno, esan dizuet, nire inguruko gauzak eta gustatzezketela, eta niretzako, Juanma Berasategiren mundua ezagutzea, eta bere kalabazak tripontziak, eta iparra izaren erronkak, eta intzitunak, eta hori niretzako izan zen, Euskal Herrian, da euskera egindako, umetan ez da kontzientziarik ezauki, euskalduntasunaren kontzientziarik ezauki, nire gogoratzen, hor zerbait berezean mugitu zula, eta gero, Lazkao txiki, txirri eta perondamezketa hori gatazian, eta baina audiovisualki ikusten malin baituzu gaur egungo estetika guztiekin eta estimulazio guztiarekin, arraro egiten da, ni umetan horrek lotu ninen. Eta marrazten ere horiei begira hasi nintzen, eta batzutan iruditzen zait nire marrazkiak ikusi, eta hori ikusten da, eta zutan aldi nahi diot, baina ezin dut kopiatzen ditun haietatik ies ainerrez. Ezeinan bakoitzak bere influenzia dauzka, ez? Eta nik uste berak unaiek arrazia daukala. Hemen gauza asko egiteaz utzi egin genion. Ez, gauza asko egiten zian Laurikarren hamarkadan, 2000etan ja gauzak egiten utzi zian, Goenkal ere ja ez da egiten, gauza asko frenatu zian, eta nik uste segulako talento daukagula eta gauza oso hondiak egin zirela, eta produkzioak eten egin dira, ez? Orda, crossover etik pixka bat hori esan behar dugu, ez? Hemen Euskal Herrian ere, gauza gehiago produzitu beharko litzatekela, ez? Bai. Azkenekoaz, gure solasaldia amaitu behar dugu, gure ikusle gonbidatuak zarete, baina gomendio bat eskatu behar dizuegu. Erraza, zer ari zarete ikusten orain? Telesaien batean harrapatuta zaudete, edo behintzat pendiente duzute ikusteko eta hori utzi nahi duzute hemen? Nik sekulako notizio ona auki dut aste honetan. Esan, bota. Nei ez zait futbola bate gustatzen, baina ezer, zero. Baina Ted Lasso telesailak iruditzen pasada bat, baina pasada bat, brutala. Eta justo aste honetan esan dute, laugarren denboraldirako, laugarren rebolei egingo dutela, eta nik uste nuen ja gehiago enukela izango, eta laugarrena aukiko dugu. Beraz, laugarrena estrenatzen denerako ikusi beste hiruak, mesedez, oso serio ona da. Bai, Ted Lasso, oso ona. Beste bat. Ni oantxe enaiz ezer ikusten nahi, pena dakat, baina, bueno, ez da posible. Baina, bai gomendatuko nukela, azkeneko urtetan, Zero Kalkareren marrazki dizunak egin zian, Netflixen okeraz palimanago bi denboraldi egin zian, eta komikigile bezala eta ilustratzaile bezala nire referente nagusia espaldin bat nagusinetako bat beha da, eta askotan paratzen zait, marrazkiak animazioa eramaten ditugunean, aurretik marrazki bezala ezagutu ditugunean, zerbait galdu edo zerbait berri erantziko zaio, baina esentzia aldatu egiten dela askotan. Eta iruditzen zait, serio animaziozko telesail honetan, Zero Kalkareren bi denboraldi hauetan, oso ondo erantzi zaizkiola kolorea, mugimendua, ahotsa, abiadura bizi hori, serie horri. Eta nahiz ez komikizalea izan, ez animaziozalea izan, historia bera ere gaurkotasun handikoa, eta iruditzen gure belaunaldiaren oso pertinentea den historio bat kontatzen duela, eta beraz, Zero Kalkareren bi denboraldi horiek gomendatuko nituzke. Gomendio bikoitza, komikia eta telesaia, oso ondo nahi. Josu, izteko. Artearen mugimenduan sartuta, Netflixen dago Love, Death and Robots, eta hor dare bi kapitulo Alberto Mielgorenak, niretzako dela orain momentu enten, Top of the tops. Top of the tops, eta gaina egiten ditu atxo batzuk, pasada badianak. Orduan, momentu hortan abil, artearen munduan, eta nik uste arte mundua nola animazioan sortuta dagoen, iruditzen hor bi kapitulo ikusteko... Errekomendatuko dugu Alberto Mielgo generalean. Baina bi kapitulo hiek Love, Death and Robots barruan daudenak, dira bereziki harrigarriak. Osondo. Guretzat zuek zarete top of the top, beraz, eskerrik asko, gure gonbidapena onartzeagatik, baino batez ere, zuen ilustrazioak gure paretetan erakusteagatik, eskerrik asko hiruei, Josu, Unai, Mikel, eta zuei baita ere, eskerrik asko gurekin egoteagatik, hau hasi besterik ez da.
crossoverrek oraindik baditu solasaldiak arratsalde honetan adi egon, ze segituan euskerazko telesail berri bat ezagutuko dugu eta eguna amaitzeko maitasuna, bikoteak, fikzioak, beste gai batzuek ez duzute aipatu, baina 8 aurrera hori izango dugu Arkaitz Kano eta Marta Jimenez Serrano idazleekin, beraz, laster arte eta berriz ere eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko. Zer moduz, ondo? Ondo, ondo. Bai, barkatu.